Tesa, botere abusuaz hitz egiten ari gara, eta zuk urte luzeak eman dituzu, antzerkian, zineman, baita telebistan ere. Inoiz, jasan duzu, botere abusurik? Bai, noski, baina kontua da, nik uste ez duela konstiente egiten momentuan edo superviventzia batik edo ez duela onartzen, ez, gertatu zaigula. Jarrerak besterik ez badira ere, osea ez gauza konkretuak ere gertatu zaizkit, baina berra da jarrera bat, ez? Buruan dituzun bi adibiderik argienak, adibidez. Duela gutxi azkena gertatu zait duela pare bat hilabete, pentsa, produktore batekin agur esaterakoan, de repente morre bat ematen dit. Eta gainera, okerrena da, edo amorrarazten nauena da batez ere, nik ez daukadala kapazitaterik, eta uste dut emakume askok ere ez daukagula, reakzionatzeko momentuan. Eta kontatzen duzu eta askok esatez, jode, nik za plastiko bat emango nioken, etzen nioken emango nigo za plastiko bat, ez dezu espero. Eta orduan zegoen behar dugu, denbora guztian prest, ez dut zertan horrela bizi, ez da nire arazoa. Eta beste gauza bat gertatu zitzaian, 1994an edo, eta orduan Valentzian grabatzen genuen programa bat, nik sartu behar nuen aktore konkretu batekin, bere garai hortan oso famatu da zena. Eta zain geunden bitartean, biok bakarrik horratzean, inorretzean horratzean, hasten zait tipa muixukatzen. Eta nik, kobraren egiten, flipatuta, baina, klaro, zer egin behar nuen? Atera eta esan, aizu, eske tipo hau ari zait muixukatzen, edo saiatzen. Zergatik, Zergatik ez. Ja, baina eska, geratzezea hain blokeatuta, hain xokean, ez duzu, espero horrelakorik. Bai, tipo hau, bazekin aktorea zen, bazekin famatu bat zala, pentsatzen dut, famatu izateak ere ematen diola hor botere bat edo, nola bait? Eta ni aurkezlea, nozakit. Erreakzio eza horri, ze azalpen eman diozuzuk? Esate zut superviventzia, eta gero, ez dakit nola egin gu, emakumeok, eta aktore emakumeok, ahalduntzeko. Nola baita uste, gure esfortzuek beharko luketela araka, ez? Superviventzia aipatze duzu? Bai. Superviventzia zertarako lana izaten jarraitzeko? Superviventzia, bai. Bai, ez duzulako konfliktori sortu nahi nola baita, ez? Ez duzu izan nahi konfliktoa sortzen duena. Zer gero horrek ere noski, badauzka bere ondorioak, problematikoa zara, histerikoa zara. Tesazuk bizi izan dituzun esperientziek, ze ondorio izan dute? Ez dira traumatikoak izan eretzat, Eta igual hori ere arazoa da, traumatikoak izan bertzuten. Osa, nola liteke horrelako gauza larriak gertatu izana eta ez gogoratzea edo. Errudun sentitu zara inoiz, ezer ez egiteagatik, traumatikoak ez direlako? Berra bada bai, ez da? Bai da, lehenengo galdera. Nik zer egin dut hau gertatzeko. Nire errua da, nik erakutsi diot, duela gutxi gertatu zitzen hori, ez? Nik ez dizut erakutsi inongo momentutan zurako interesik, eta ala balitz ere. Eta ez dakit zuen artean, komentatzen dituzuen onelako kasuak? Emakumeen artean, aktore emakumeen artean, bai, noski. Eta edo zer gauza gertatuzkero ere esaten da, bai. Ze, klaro, zu bakarrik zaudenean, arrisko handia da. Konfliktibo izatearena, bada, estigma bat nola gaitez. Emakume honek dituen iritziak botatzen ditu, orduan ez zaigu konbeni, ez? Inkomoda izan daiteke. Asko zobetoa sumisoa, ez? Sumisoa gara, asko zerrezago da dana, ez? Baina kolektibo bat biltzen danean, eta emakume bati baino gehiago gertatu zaionean, eta elkartzen direnean emakumeak orduan dira indartsu.